Egunon guztioi eta ongi etorri rugby partida berri batera. Gaurkoan punta-puntako partida, partida gogorra anportiziarentzat. Amabiterdietan bai, etxaleteko fundillo. Gaurkoan partida ordu erdiz atzeratu da. Teledeportek ere partida emango duelako gaurra txaldean eskainiko dute, baina badakizu hemen Goierri Telebistan, bai telebistan eta baita webunan ere zuzenean izango duzuela eta irratian ere bai, ja ez zaigu ezer falta. Zuzenean partida hauek emateko. Esandakoa, partida gogorra gaurkoan. Ligako talderik gogorrena edo gogorrenetakoa dugulako aurrez aurre. Esos entre Pinares, Rack. Baia Olidetik eta gaurkoan partida pixkat hobeto ulertzen laguntzeko. Imanol, aldan ondo gurekin, egunon Imanol. Eixo, egunon. Bueno, esandakoa, ez? Hasi da partida, odau Valentine Gostikoa. Arerio oso gogorra gaurko, baina horrek ere motivazio berezioa tomatzen dio taldeari, ez? Bai, ez, azkenen partiduak behar ez du galdu. Orduan, ba, Zadorren behaien kontrarioa irabazin zuten, oza, Arerio oso gogorra bat izango da. Ederki, hasi da partida. Eta lehenengo tuxia izango da. Amausteko egin joango gara, deborek ez dugu izan. Tuxia eta dute, esosiko entzako baloia. Eta amaustekoetan, gaurkoan ordizaren aldetik, López, Lasa, Alberdi, Álvarez, Albertarrio, Pazo, Siruarri, Dele, Lescano, Cruz, Korta, Izpurua, Puyadena, Goya, eta Kronje, eta Valladolidekoen aldetik, Blanco, Mejimoye, Calzón, Allen, Gavidi, Vélez, Thompson, Paila, Gil, Carrio, Carrio, Barkatu, De La Lastra, Jimeno, Gutiérrez, Mateu, eta Abel. Bueno, hauek, ba, betiko bizkarrezurra edo, ez? Eta beti bezala, ba, fitxaketa batzuekin, eta normalen punta-puntako maila ematen duten fitxaketak, ez? Bai, azken hau du da, beste, Zadorren estiloko teknikoa, betiko basea mantendu eta hortikan, ba, fitxaketa berri batzukin. Hori da, eta beti maila emanez, egia esan aurten gainera bat baino gehiago hori, entzun diogu, aurten agian, Salvador eta Kesosek normalean tartutxoak izatu dute beste taldekiko, aurtenan oraindik agian handigoa dela, ez? Maila ikaragarri horrekin da biltzala, ez? Bai, azkenen hor batik bat, alto bendaz, brak eta... Kontuz hor, hostiko ona, lasti, ba, ez da, iritsi horri erkorta. Alcobendas, Brack eta Salvador izan horiek, eh? Baina azkenen Brack eta Salvador etik gane Alcobendas hori este posizitik bat bat da. Ederki, bueno, ba, asira meintzat, entxufatu da talde, ahi, Manol? Ba, ez, ezkenen emate una aurreko aztenez bezala, oen montan oso entxufatu da teak gara, eta moain mintzen, azkenen aurreneko minutu hau eta mintzen mina ematen egia, Bracki. Ederki, eta esan diguzu gainera gaurkan esnatu zarrela horrelako sentsazion batekin, ez? Bai, ez, azken egun batzutan izaten dira, horlako... Bai, horri nabaz egin behar du, horlako batekin esnatzen zela, ez? Guaina, ber, pasatzen dan da. Ederki, bueno, epaile moduan gaurkoan Alhambra Nievas dugu, pasaren urtean munduko epailerik oberenaren saria jaso zuena, ez? Ez da gutxi, eh? Ui, da, ez, azken gaina lehenengo, izan da baita lehenengo neska partidu internazional bat arbitratu duena, uste? Hendela gutxi arbitratu zen, Finlandia, Noruega, horlako partidu. Beraz, maiakoa eta meritu gehiago gainera, ba, Espainiako bezalako liga batetik joan da, ez? Ez dela munduko punta-puntako liga horietako bat, ez? Bai, azken lan asko behar izan guzun, hor nivele horretan joan jatzeko. Zidur baiz, ba, una hilasak hortuxa, ongi hor dizarrak, imal, iru harrizek, eta benetan, gogotxu ikusten du hor bat taldea, beti ere aurrean horrelako talde bat izateak motivazio berezia ematen du, eta gaur ere badirudi horrelakoa dela, ala ere, hauekin ez da bolo hartzerik, edo zein, deskuido entxeguan bukatu daitekelako, ongi hor, Kronje, baloi harrapatu, zebroa frikarra, gaurkoan asirak ditugu dagoeneko. Eta baloia barroa jarraitzen du, Kesosekoa, Gabi, zortzi zemakiarekin, Paila, berri horietako bat dugu, aurten etorritako jokalari horietako bat. Beratziarekin, Belerdi lanetan, Pablo Gil, hau bai ezaguna, Paila aurrera egin nahian, indartxu, Kesoseko zortzia, Gilek, aldamenera, kontu zor, hor diziak pare bat eraso saiak eragin ditu eta orain Kesoseko nordua eta esaten duguna. Intentsitatea bai, baina hauekin laro minututan ezin daiteke lo hartu, intentsitatea mantendu behar da, ez? Baina, azkenen hau da ekipo bat, al minimo fallo behiak aprobetsatzen dituela. Oso, ondo, orduan, ba, mantendu behar da intentsitatea,
beti eguneko unen, bestela, bai. Oain ikusian bestela lapurtu gute baloi bat, eta kasi... Broma gutxi, broma gutxi hau egin. Ba, melea, lendabizikoa, partidakoa, ea zer moduz joaten diren. Hau egin aurrean indarra dutelako, eh? Blanco eta Mejimo hiegi esan urteak dara matzate hor, esperientzi du jokalariak dira, nahiz eta, harri dut hautsi nauzu, Mejimo hiegi zure adineko delako, jokalari gaztea du, oraindik. Bai, laroita mausteko azkenen, hori Espainiko selezioak inda ibili izan da txikitatik handa holan. Eta, bueno, azken barken ja urte pila da martza. Ba, bai, egia esan ezaguna dugu dagoeneko Altamiran partidetan ikustetik. Eta hirua bai, kalzon, hau, ez dugu ezagutzen, dazuk ere ez da? Ez, lehenengo aldia bintzat, gero Francisco Blanco bai. Bai, hori bai. Gorixek aurrelariak, eta gure aldetik gaurkoan, López Lasa eta Alberdi. Aurreko hiru postu egitan. Bi taldeak leku hartzen. Leiskano sartuko du. Ostikoa Valentinek. Bote eman du. Eta kanpora baloi hori. Ostiko ona Valentinen aldetik. Eta tuxa izango da. Bueno, ikusten dugu gaurkoan zure postu horretan Mikel Aizpurua dugula, ezta? Bai, azken noain, bo. Oain amabi bezala jolazten nahi da aspaldiko partidu guztietan, oza lesioen duen dintzen da, bueno, papel duen nahi tenei da. Papel duen nahi egiten da, dira, bai. Egia esan, bederatzi lanetan ikusi dugu azkeneko demoraldietan beti, erdin belea, aurtengoan Leskanoren etorrera horrekin pixat atzera goi garotzen ari da, ez? Hora, zen beste posizio bat den bila, eta baina zen nire lesioekin da daula, ba, zen tokezia tokatzen minutu pila jolazten. Eta, egia esan, nivel honen ematen nahi da. Ba, Gil baloiarekin, ostikoa zerura, Ikerre garrapatuko te du. Kampoan eman du, ez? Zuzenen, bai. Zuzenen, kampora joan da. Seigarren minutuan eta hutsuna, eta partia politia guztia gara, eh? Imanol, bizia. Bai, hasiera lehenengo minutu egitu gure, koain ematen du beste aidiala espabilatzen edo, hola. Eta, bueno. Ederki. Betiko galdera, Imanol, kamiseta berriak iritsi dira, edo betikoak dira? Bai, ja, berri die, berri die. Bai, iritsi dira. Aste honetan aiatu dira, ja, ekipazia aiatu zaigu. Aste honetan estrellatzen dugu beraz, partidu honetan estrellatzen dugu kantarugunen kamiseta hori. Kontu zor, erasoan. Leskano baloia, ostiko ondo, botez aurrera joan da, lastima hori arrapatu du. Txeseseko jokalariak beraien da baloia. Atzera. Oita biko marratik irruten nahian dabeetz, baina ordiziarra kondor, defentsa lanetan. Gilek baloia, atzeraino. Eta hamar zemakeren gaur Carrió dugu. Tomas Carrió. Hore, jokalari berria ez? Bai, uste eta Argentina rala. Argentinako defenzio egin da minutu batzuk eta jolaztutako. Kamp batzuk uste baduzkala, egin esan. Bai, hauek kampotik ekartzen dutena normalean. Ekartzen duena, ona ekartzen duena. Gero beste gode izatea, ber, etorritagon behaiek jartzen duen aktitu da, ez? Hori da, ez. Azken pertsona gero kontatzen du, ez? Izena asko dukideik ez zula, baina gero aktitu dugu gabe azkenen. Jarrera eta lanerako gogoa ere, garri behar da, ez? Ba, ostiko hor, Ramalau zenbakiak Mateuk. Ogi, ordi zerrak baloia horreskuratuz. Ezkerraldera, ondor, Valentin, ongi, keio argentinarrak, metro batzu egin ditu lurrera joan da. Baloi hori gure da oraindik. Eskano katzera, Ander Alberdi, behasa indarra aurrera egin aian, lurrera joan da, baina ongi baloiaren jabetza mantenduz, Leskano katzera, Mikel Aizpurua amabilanetan gaur, Unai Lasaretzat, Donostiarra, airetan atera dute hor, baloi hori gure da oraindik, bai, abantai adirezi du? Ez. Gure da baloi hori. Leskano katzera, Aibert Carrió, eta argitu oso ongi Geronimo, zua eginez, indartu. Jokalari handia dugu, karriarekin ez da bat ere erraza geratzen, lastima horri irrist egin du. Pazos dugu? Julen egiristatu da. Julen da, ez du kondi duzu, ongi hor, Leskano, eta Etxegua. Etxegua korrizarentzat, egin esan, ikara garrizko martxe hartuta da du Leskano azteneko asteetan, eh? Etxegu mordoska bat egina ditu da honeko, eh? Ia partidu entzuri esartzen ez du... Horrekoa begiratzen ari kelitzen... Balirago...
garaipenean hor federazioak eskintzen du puntuak sartzen ditu eta ikusteko eta etxeguetan Apordiziak hiru jokalari zituen, lehenengo bai, amar postuetan. Iker Korta dago zazpikin, hori da. Eta gero dago behakin enpatatuta Inigo Arturez, Alkoendaseko... Inigez, hori da. Alkoendaseko ala, eta gero dago Leskano zeikin, eta gero dago Julen bostekin. Hori da, hiru zeuden, beraz, Leskano gaurkan beste puntutxu bat egin duzen kapen horretan ere, Ba, ikaragarria oso ongi mugitu bat aldea, egia esan Jeronimok oso ondo hasi du hor jokaldia. Eta gero oso ondo indena, aprobetsatu linea, behin linea puskatuta zeudela, eta behin defentsa atzakaz dut horrela, normalen hori ez deun oain arte inoiz. Inoiz lortu. Kostatzen zaigun, abintzat, behin bentaja lortu eta gero hori aprobetsatzea. Eberdio, Valentinek ere bere lan egin du, beraz, bi puntu gehiago. Eta ondo hasi dira gauza, Gamporri zerretza, zazpi eta huts, bederatziaren minutua amaitzen ari garenean. Eta joño, ea, ba horrela jarraitu behar dugu, gaurkoan partida garrantzitsua egia esan badelako horietako partida bat, demoralde hasiera, bueno, galdutzat ematen duzuna edo kontatzen duzuna baitza galtzearekin, sailkapenera begira, ezta, horrelako partidetan puntuak ateratzea oso garrantzitsua izaten da, ez? Sailkapenerako, gehiago kontuan izan da, hiru partida jarraian irabazi dituela taldea, ez? Ba, azkenen hau talde hau da, azkenen, temporada hasiera esan dezun bezala galdutatz, o bintzet, etxean igual puntun bat raskatzeko aukera daukezuna, baina kanpoan Pepe Raujen osoz laia daukazuna. Baina zer buruz joaten den partida, horrengo zesondakoa, zazpi eta huts. Apordizia aurretik eta Jeronimo gazio jokaldia eta aurreko astean aipatzen genuen hor, zalantza izaten genuela beti. Jende guztiak Albertario esaten zuelako, eta aldizkarietan eta egunkarietan Albertario jartzen zuelako, baina aktan Albertario jartzen du, eta, bueno, ikusi dugu eta Albertario da, eh? Bai, Albertario ez dela bai. Horregatik beti Albertario eta ez nortasuneko agian edo Albertario omen da. Beraz zalantza bat. Gutxiago. Ongi hor, kesosekoak pusori hartuta. Aurrera egin daian bol bidez hor, atzera Gilentzat, Gile. Aldera Tarrio. Amarrarentzat, eskiretzaile berria du kesosek aurten. Hortxe garraitzen dute, bostarekin Davidi. Hore, urte bat zuera matza, hau bia. Baina hori da, izango da iaia. Kasi. Urte bat zuera, bai, ez da? Ni bintze, ez dut bizi guzti matzeko horre ondara. Bokatzen duzun edik hartzegoen, ez? Eta jokalari ona, zerbait egatik dago hor. Zigor kolpea? Ez, hemen linierra izago zerbait abisatzen. Pentsatzen dut hemen mola izan daren, Imanol Iruarritzak junda... baloia ateatzen nahi heltzea eta gero baloia ateadunak gero eskua soltatu dio. Orduan ez dakit hori izangoan, hori ez da izepitzatukun hori Imanolen alde o aurka. Bueno, aizketan ari dira biak hor, ea zer erabakitzen duten. Gaur gainera esan dagoa teledeporte partida ematen ari da eta epaiek ere mikrofona izaten dira. Bai, hoi da. Karrez dago gero entzun egiten dira, ez? Bai, da, gero atxalden uste dien postaritan, uste dut. Bai, arratxalde bostetan. Botatzen dure, orduan. Dudan bagitzen bat zer dira, hori ikusteko aukera, zer esaten ez. Zer esaten ari diren. Mazalantzaren bat badut, eh? Dixente denbora dara matelako izketan. Beste ekipoko obiaia izedo ditzen, komentatu dituzten bezala, obia oirua ez da izinan. Nola eskua soltatu dion, ba horrekatik txartela. Ba bai, txartela. Mejigo direntzat. Beraz, hamar minutuz bat gutxia horrekin izango da, kesos entrepinares. Abado, zerabakiarekin Mejimo hie, baina kontua kontu. Hamar minuturako. Kalean izango da, Valentin Cruzek aterako du Ostikoa. Azkena duzela atera, zuzenean kanpora eta metro gutxi egin ditu Ostik horrekin. Hor dizi, armaiak animoak ematen. Unai Lasa, tuxe ateratzeko prest. Ondo gertura, deleren zat.
Bolbidez, aurrera egin nahian dabil, zongi, atera gara, Albert Arrio, indartxu gorgoa Jerónimo, Gogokin da hori emateko mintza. Bai, bai. Leskano gaztuko ondo, zerura, badaz bila, Mikel Aizpurua. Amala barretik, Iker Korta, 8, ondo, Iker, baloi hori, ikona garria nola rapatu duen. Leskano, hasi erramane, deulaten entzat. Bai, gaur ikusten da entxufatu eta ateak dela mintzat. Bai, egarri hau motivazio aldetik eta konzentrazio aldetik, tandra oso ondoa gola. Ego, hau importantena da motivazio hori kontrolatza eta edo partidu guztien aguantatu alizatea da intensidad edo honetan. Bai, jauna, ba, zigor kolpa izango da. Eta zerre dut egin. Makilleta. Bai, makilleta da gotako. Azken aurreko astean nola irabazten zen. Taldako partidu zaiak azken nola irabazten dira. Hori da, aurreko astekoa partida gogorra zen, partida zaia, eta ikaragarria zema zigor kolpa esartu zuen Valentin, eh? Hogeita bostuntu duzte da, intitula oso makilleta bakarrik. Hankekin. Askotan, hobeto tuxaren bila joan, askotan horrelakoak iru eta iru eta iru eta iru puntu asko dira. Baina, azkenen Cisnerosek lauen zeo sartu zizkigun, guk bizartuen izkin dalare amar puntuko aldeatea genien. Zutzen, barru baino, iru puntu gehiago, amar eta utx. Marka gaiuan, hanpor dizaren txat eta gogora du, eh? Horban aurrez aurre, kesos entrepidanez handia dugula, rak! Baia do lidetik, oraintxe, lider, gainera, ez? Bai, lider. Lider dago. Uste gaina, lagu bost puntua zare horretikan. Bai, eh? Dagoeneko atera dizkio lagu bost puntua. Azkenen, beraien kontrako partidu nira zintzuen. Derbi aldi hori, hori partida polita izango da ikusteko, ez? Bai, gaina jende pi, giro ederra izango da, ez? Kiston jende pi izatea ikusten, orduan. Ambiente polilla, hongo ahí, esa. Y esa ni cara garrea, no la Valladolid, que es la que derriba, te ama, bueno. Rubia, sabíxate en el bay. Betis, autoduce, badago, la oitura orión. Y cara garrea, da, no la horrelako hiri batean, ez delako estatuko hiririk handienetako bat ere. Horrelako kultura gote arrubia, ez bi talde eta haze bi talde, gainera, ez? Bai, gero baita nire ustez horri egiten duna, zenen biak zela iberdinen jolazten dute, orduan horrek asko ditu nire ustez. Zer, azkenen Madrien, igual kulturalki, igual Madriden ekipo gehiago daude. Baina sakabanatua dago guzti hori, ez? Eta hemen... Eta azkenen Badeoli izen daude kampo bat, ingurun kampo pila bat dauzke, baina... Bai, bai, eremu bat edo, ez? Eta umetan... Umetatik eta ja kreston giroa gongo da, rugby giroa, ez? Beti izan dian, Sador, Dabrak, gaztetan, kategori gaztetan, beti horren nintxonak, edo... Bai, gaztetxotan bai, eta helduetan ere bai, aurtengoan biak ditugu zentzapen buruan, baina lehen da bizi, rakekoak gaurkoan hemen Altamiran dituguna. Irua, altatu dugu, Kalzon, Egalari Berria, lurrera joan da. Ondo hor dizerra, nio badiru din, Leskano gormin hartu duela. De, hau gorra da. Lepoa, no, lepoa egin zion ez dakit. Bai. Bai, lasak aterako dutuxa. Bi taldeak, leku hartzen dut hartxe, ba, Leskano. Eta bai aldaketa eskatu du guztia dago. Unai Lasa prez, taldea bere lekuan. Atzera nio, ondo, Udaro Iruarriz, baloi hartuz, eta hori berriz. Gaur gogotxu dago. Bai, martxe hartuta dago horkoan Argentinarra. Leskano katzera, Valentinek ostikoa ez. Nik uste jodiola, bai aldeko jokalareari jodiola. Eta ibilbide aldatu du baloiak. Beste un alde, bai, horitzeko un alde ematen dute, eh? Gaizki emango zion igual. Bai. Horazke, normal izatea espin, no? Esaten duena, eran botatzen. Baina, bizkorra ojuto eta urruti ojuteko, baina kontrolatzeko estikoa da zaila. Rompuxa gaizki emari duzun momentun, ja, baloi atentzen zaila. Aldatu daiteke, baina, baina. Oldor, estigari aurrera, badaz presiora ordizerrak zain dute. Amaika zenbakiak errapatuko du balaiari, ondo ordea ordizerrak. Eritxe gumarratik oso gertu, bota dituzte lurrera, baloi atera nena gabiltz, kizelarrak. Atzera. Ondor. Kostatzen ari zaie. Rakikoi baloi hortik ateratzea, Carrió, kanpora zuzenean, urrundu egin nahi zen dut hori. Ahí está el pronto.
ala dezide asko urrundu ogeita bigarren gaude. Bai, ogeita bigarren garraitzen dugu. Baina, a ver. Bueno, estutzen ari gara, eh? Kesos entre pinares estututa dugu, eh? Bai, ez da erresia esate hori, eh? Horregatik, horregatik esaten dizut. Bai, bai, hor urduri eta guzti ikusi ditu, momentu batean, ez dakit urduri ikusi ditu den, sekula. Ondo, Asier, baloi hori eskuratuz. Ez, baina galdu egin dugu, beraik da baloia. Eskuine galera, hor dago zulua. Ondo, lasterketan, amala hotzen batiarekin Mateu. Kontu honekin, aurre gurtan entxegu pare bat egin da joantzen etxera. Paila lurrera joan dena, Gilek atzera. Mateuren Zabediz Ruiz oso ondo Mateu ostiko horrekin. Ia, iristen den kronje, ez, ies egin dio Mateuk. Eta entxegua izango da. Egia esan, berak egin du guztia eta bikain gainera, eh? Akatxo bat ikien duzu eta... Entxegua esartzen. Zail zuen hor, kronkek egia esan, baloi hori moztea. Eta, badirudi, min hartu da, gola gaina hor jokalari bat, eta Mateurekin joda gainera, eh? Berai bien artean. Ez amalaua da. Mateu uste da. Mateu da. Beli uste, beli o... Ama uste sartu da. Beraz, ama uste, bel, izango zan. Puntu egin duena. Ja, hor dago. Bai, ama uste. Bai, bai, ama uste zen. Berkatu, bakatxa. Bel izan da, entxegu egin duena, eta jokaldi osoa egin duena, Mateu lurrean zegoen. Eta Carrió, ostiko agotatzeko prest. Ostiko zai ezkerra, eta barrura. Amarreta zazpi. Han portizio horrendik aurretik marka joan. Han portizio katerako du baloia. Joño, azkarraria pasatzen demora, eh? Ogoita da garrekin ditu da, partia politi egusen ari gara edo. Edo ondo pasatzen ari gara, eh? Bi gauzak nik uste. Ondo pasatzen zuen beti bizkoro. Hori da. Balentik joan gaztikoa zenuta. Ies egin dio, Davidiri baloiak. Gurea da, ondior, leskano, ostikoa, ideia hona zen, boteare bai. Ondo, Mikel Aizkura baloi bila, jo, laski, ba, ezin izan du garrapatu. Eta gurea izango da. Eta tusia gurea, ez? Bai. Gure alde, tusia. Eta entxegu marratik oso gertu ea zerbait ateratzen dugu nortik. Importaz, da izango zen ez, bain, puntu batzuk lortzea. Bai. Azkenen behaientzak hori golpe fuerte. Beraiek ensaiatzen dut eta junda gu berriro ensaiatzen dugu. Hori da ez, atzetik zoaz, lortzen duzu gerturatzea eta... Baina segituan lortzen duzu ez, horrek psikologiko egire. Gauta, suposatzen du, molbi ez horre egine gara bat izarrak. Jeronimo berriz. Aurrera nio, marrera nio sartu da, lastima, metro erdi geratzen zitzaion etxegurako. Ia zerbait ateratzen dugu nortik, baloi atera nahi handabiltz. Berriz ere, golpez, golpe aurrera. Ondo, ordiziarrak. Barruan behar du. Ondo Ordiziarra gor. Barrura jo sartu nahi dute. Gaiare, ongi defendea zen ari dira. Puzelarrak. Pazen aurrera gutxi falta da. Marra gainean behar du baloia, gai manol. Ongi kan ez du uste, taponak mundu dute. Beraiek. Bai, osea, ensaio marra iatu da, baina esku jarri du azpian. Eta, hori? Hoi da mele 5 metroa gure alde. Oain gaina batu bestea de barrua dijoala. Hori da, Mejimo hile sartuko da. Lastima, eh? Gertu izan du gorre, eh? Pena, gaina oain melean bestela bat gutxi gokin azkenean. Hori da, hori da. Baina, bueno. Ba, Mejimo hile barrura berriz ere agua bosna. Taldeetan. Amarreta zazpi. Oita hiru erren minutu eta melea. Entxegu marratik bos metrora anpor dintzen entzat. Neskanon sartuko du baloia. Alemene!
Toscano, Miguel Aizpuruarentzat, ongi mugitu dute baloia. Golpe bederra jaso behor. Iker Korkak lastima, paso di. Bakarri zegoen kronje horre, eh? Este irri segit diola, eh? Oso altu joan da baloi hori, ez dakit. Zaiatu da hor... Alde zain azkarren ez, ematen. Pasatzen baino, bezkera zain. Lastima, lastima, bakarri zegoen hor kronje. Entxe gaukera bikaina zen, han pordiziaren zat. Zaila zin ezpa izan da. Tuxa, Mexiko horiek aterako du, zen lehira itzuli berria da. Agustiko Akarriok. Zuzenean kanpora baloi hori. Eguti, egote! Ale, ekipo, ale, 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 bai. Gogoratu horretik jarraitzen dugu, lamarka gaioan. Minera konfundeitea zen. Gurea izango da. Bailasa gaterako dutuxa. Zela hierdi ingurua, baina beraien aldean gaude. Ondo Rizerrak, Euskano Galdamenera, Valentin, Ongi, Mikel Aizpuruaren zat. Estima, Iñaki Puyaren aderki geratu dute hor. Bel, entxegua gauzatu duenak. Ez hori bai, Mateu zen. Du parte guztian, bi hauek nasko dimarri judala, eh? Bat egia mozteko, edo... Ba, oso gertu. Tuxa, arriskuko jokaldia, anportziaren zat. Bueno, ea, tuxi hori arazori gabe hartu eta aintzat, ez, baloia urruntzeko aukera dugun. Hori da, azkenen olako talde bateko distantzi horretan gizten bai, arrisku. Bai, bindu pixa ematen ari zaizki da, bendeko. Arazori gabe, bol bidez, aurrera egin aian. Lurrera joan da, Albert Arrio. Eskano. Berak zuzenean ostikatzea erabaki du. Zuzenean kanpora, hogeita bimarratik irten gara, baina ez gehiagi. Eta tuxe izango da, zuzela rentzat. Egin boie, alboko marrara. Eta dituzen atzera, ondo, Unai Lasak, arrapatu du tuxo hori. Urrera, atzera, Valentin Cruz. Ostiko ona, urrundu du. Mateuk Beli. Ondo dugutzen da bela hau, eh? Kontu jokalari honekin, lehenengo entxegua bera gauzatu du. Bale, eta baloi arrezitatu du. Mikel Lapurten sartu da eta zibor goltea. Gaur golpea guretzat. Guretzako bai guretzat. Gaur golpea guretzat. Eta armaiak ere gaur gara netxufatuta baita, eh? Ba ez, azkenean olako partidutan uste danok beste plus batekin golazte dura. Go, berezio batekin, grina berezio batekin izte gara guztiak. Ba, bai, makilletara joango da, ez? Azkenean... Bai, azkenean... Beste entxegu batekin 6 puntuko aldea jartzen dutuzu. Bueno... Gero baina zuri botatzen zute berriz baloia. Hori da. Bueno, aurrun dago, gaurko naize gehiegi ez dago, ea, asmatzen duen, Valentinek. Bago, Argentinarra. Txura ona, eta bai, barrura, Valentinen ostikoa.
iru puntu gehiago han porrizaren zat, amairu eta zazpi. Bueno, seiko tartea, Imanol, entxegu bat ez da oraindik, baina... Bueno, eta... Baina lasaixiago, ez? Importante, azkenen behi distantzia hartzen jutea pixkanaga. Zuzenen kanpoa. Zuzenen kanpoa, bai, hortxe mandu botea, baina zuzenen irten da. Ezkarra ateratzeko keinu egin du, Julenek. Amar minutu, esterik ez. Lehen zati amaitzeko. Nelea, zelai erdian. Bai, direktu atean ez ostikua. Ba, aukestu aukera tuxe izateko bertan, edo ez dela zu melea. Horrepetir, horrepetir. Horrepetir aukera. Baleko hartzen jokalariak mele horretarako. Hora ingoz ondo, jontzaizkin meleak, ordezierrei. Bai, azkenen parekatxu hori ez da... Ba, hori da, ez garbi, baina bai. Gurea guretzako eta beraiena beretzako. Zinen. Ba, hortxe, eta horrengan ere ondo ordiziarrak. Ondo delek, leskan horretzat, atzean utzi du baloia, ongi mugitu dira hor. Ies egin du hor, Julen da, ez da? Bai, Julen. Lurrera janda itzaldarra, leskan ondo asierretzat. Ondo geratu dute ordea, ordiziarra ez da horrela garaitzen duen, hau ere. Ez da geratzeko erreza, leskano galdamenera, Valentin. Pase ona, Valentin ona, lastima, lastima, lastima. Etzen txarra gara indarraskoren egitxea baloi hori. Antizan gara, eta ikusten gara. Saiatu dira hor, ostikoarekin bideratze bai ez dugu lortu. Baina tira, beraien ogeita di barra gau, hori ez da txarra. Horako talde bat, beraien ogeita di barra nubitza partiu gehien ben ez da. Eta txarra, ez da seinale txarra. Gure, hogeita betik urru nibiltza, seinale hori. Hori da seinale hori da, gure txegu barratik. Zeman eta urru nago, gure txatu beto. Araz hori gabe, Gabidik baloi hori. Eso zena da baloia, Gil atera nahian atzera. Karriok, ostikoa, zuzena kanpora. Zuzena kanpora eta zelai hartia, baina lehen. Ogoita bitik, gertu. Geberatzi minutu. Eta gogoratu, amairu eta zazpi. Ordiziarrak aurretik. Lasa, atzera. Lastima. Ies egin dira baloia, kontuz. Kontuz, hortik etorri da, beraien lehen da biziko entxegua, geratu dute Gabidi, baloia beraien da bat, azkar atela dute, ondo horre nahi lasa, defentsa lanetan ere, Gilek atzera, Garrio galdamen ere, Amabi zenbakiarekin, Jimeno dugu, aurrera egin nahi handa baiena, Mairuari mande baloia honek, Gutierrez, atzera Gilek, beharriz ere erditi saiatu nahian, ondo ordiziarrak hor, Jimoye, kontuz, lehenengo anile segin du, baina geratu dute, lurrean da. Gilek atzera. Ondo mugitzen ari dira, baina. Baina olidekoa, kontuz. Garri dut helburua zein den, lehen zati amaitu horretik beste entxegu balortzea. Entxegu gauzatu bat egin aurretik, jarriko lirateke. Eta gaur nik uste garrantzitsua dela, Imanol, entxegura aurretik iristea, ez gauzak dauzen bezala. Bai, azken beti launtze izu ez, entxai, oza, deskansura aurretik anjuto horri. Kontuz hor Gabidirekin, horrek ere gauza garbi ditu beti. Baloi atzean utzi du, Gilek aterako du, Karrio. Ondo hor. Valentin defentsa lanetan ere, mentenetik egin behar da. Zazpiarekin, Thompson. Aurela jandela, Gil. Aportin du baloia. Gurea baloia, Lescano. Beherak aurrera egitera baki du, lurrera, Argentinarra. Kontuzo, rea baloi hori mantentzen dugun, bai, gurea da. Eta? Bizkor atera du hor bele, kontuz, zanba bosten bakia, ondo utzi dio. Mate guri. Eta ez ez, ez da etxego izan. Abana pitatu du. Uff!
Bai, ama, Imanol. Justu, justu zara. Justu, justu, eta despiste bat, norain ere, Hor, Leskano baloia zuen, bizkorra rapatu dute, baloia galdu, eta... Zer adirazi du horre paiak? Retenida pitatu dio Leskanoi. Baloia askatu ez izana, ez? Hoi da, eta gero amagostak beldek bizkorra atera dut, da... Eta, ia, eguneko sustoa izan dugu. 6 minutu lehen zati amaitzeko. Melea izango da. Eta oso gertu, Jokaldi arriskutsua dira horiek. Bueno, bintzak guru etzako da baloia, orduan da. Pelin erraztu zen zegoela esaten. Bai, izketa gari dira hor. Zerren, azkenen melea gure aldeta. Gure aldeta behintzat. Bitan da, nuku hartzen. Ordulariak aurrera jarraitzen du, egin uste hor izketa gantzen dira. Hiruan minutu edo luzatuko dizkigu, Bita da leku hartuta. Leskano baloiarekin. Mele altxatzeko eskatu du epaileak. Zerbait ez zaio gustatu. Berriz leku hartzen ari dira. Bultzaka, baloia barrura, oso indartxu hor, rakekoak, melean naiz eta atera dugu baloia, ez! Ies, egin du Miguel Aizkulari baloi horrek, kontuz, eskerrak berreskulatu duen. Agustu, ere. Bara bere inalde. Uf, leku arriskutsua dira horiek baloia galtzeko, Tentsioko azken minutuak izan barretu, lehen zati honetan, Lau minutu beratzen dira, gauzko dugu amaitzeko. Eta melea berrez, ez? Nadal? Horrengoan bera egin zan gainera. Mikelen abana pitatu. Haukaten sortziak indeko da diskutsu da. Bai, bai. Guratu ezagun. Paila dela sortzia. Jokalari berria. Bitaldea gultzaka. Jile baloia barrura. Zortziak arrapatu du, Gili utzi dio, berak aurrera egitea da dio eskerra geratu duten, bel ondoan zuen, baloi eske. Aurrera egiten, saietzen ari da hor kontuz. Jokaldi gogorra izan gara ordizaren zat. Luziorako jaten dira askotan jokaldi mota hauek. Eta hortxe paila, garri honek, zer egin nahi duen, lurrera sortzia berriz. Urrundu dituzte pixka bat entxegu marratik. Gabi diorain, lurrera hoere. Ondo ordin zerra defentsan lanetan. Abantai ematen izaia. Ondo mugitu dute horrean, berrizkulat egin dugu, abantai ez dut horrean. Aldeko egiten du, abantaia lortu eta ero kanpoan arriesgatu. Hori da. Ba, normala da ez, abantaia duzunean, ba, gizu behintzat arriskatu dezakezula. Hala, olako talde baten kontra kasu honetan, igual ez da txarra kolpetxo bat ematea. Azkenen, ba, gizu makieta otako izutela, guen digan aurretik geratzen zea. Azkenen horren txegu bat sartzen izute eta ja beraiek aurretik gara dira. Ba, bai, makietarako aukera egingo dute. Azken zu fijatzen batzea partidu internazionaletan da Nueva Zelandak eta olakoak eta askotan ensaio bat eman baino lehenago nahi dute igual golpe bat ematen diote, makieta juten dira. Eta bueno, eta iru puntu dira. Iru puntu ez dira zazpi. Hau da, ikusten baduzu entxegua egiteko arriskoa edo duzula. Bueno, kasu honetan ondo atera zaie behintzat, aurretik jarraituko duela gordiziak, nahiz eta karriok ostiko hau sartu. Arriba, iru puntu, baina hori, bueno, amaitu eta amar, ez du. Amairu eta amar.
Baina, bueno, bintzat ez dugu goita bian da, berein hori da. Baina, ostiko luzea gota ezkego berein goita bian barruan, ba, bueno, bintzat baki berriz bultatuko egutela, eta... Ba, ez du aukera hori egin. Arriskatu hori egin du hor Valentinek, eta taldeko norroiek arrapatuko zuen, alare baloiak keso zena da, Gilek aldamenera. Amadu izango jorentzat, Jimena bonek aldamenera, erditi jarraitzen dute oraindik. Arauzko denbora amaitzen ari da, minutu erdi besterik ez da geratzen 40garrenera iristeko, baina gogoratu, ba, pare bat aldiz geldirik egon dela jokoa, beraz, 3-4 minutu luzatuko dute. Egin hoie, bia lurrera joan dena, Gilek, ama biaren zatu erriz, Jimeno, kontuz hor, metro aso egiten ari da hor, ama iruzen bakea Gutierrez. Bele galdamenera, lauarekin. Alen. Gile gatzera. Ondo, Rizarra gaur defentsan. Ez da aloi hori karrio garrapatu den oraindik. Zuzekoak erasoan jarraitzen dute. Gilek, atzera. Venga, va, va, va. Ori, venga, Rizzi, venga. Gilberri, zaldameratzena kontu zor, zulo abiatu bai du. Amairuak, Gutierrezek. Ordulariak aurrera jarraitzen du, 41garren minutura iristen ari gara. Venga, va. Eta ean, txegura aurretik joaten garen, garrantzitsua litzateke psikologikoki. Naiz eta tarte hauekin egozer gauza gertatu daiteke nora indik, eh? Karrio kondo gabi direntzat. Piskanaka, piskanaka metroak egite jarretzen dute. Rakekoak, Jimeno lurrera. Gure aloia, berreskura egin dugu. Gartik atera dezakegu ondo leskano, gozku gaurin dira. Gote, eta guzti bai, jona, jazta, aterako! Iker Korko, bai, atera azkenean. Bizkor atera du, Belek. Gaurai ez gaiak adu berriz, baina baloia zuzen larrena da. Berrogeita bira ere iristen ari gara. Bi esegin dero baiak. Bueno, ez da gira gara izan den. Ondo hor, Karrio. Kontuz hor. Arriskua, eta ditxin da. Jokalari ondigia zen hori, leskan horretzat. Lastima! Hemen, Lasa, ez Lasa ez zin, eh? Fernando. Fernando Lurren, la beste. Fernando Lurren, eta ezta ez da ditu orden. Eta han ere, Mikel Mila hartu da zegoen, eta defentsan oztopatu ditu gainera. Asier Pazos uste dela. Badirudi bata bestearen aurka, jodirela, ez? Ez dakit ez dugu gena izkonduratu. Ba, golpea hundia. Medikoak ere gerturatu dira. Badirudi... Aritz Garmendia lasai itzuli da, keinoak egin ez denaz, badirudi ez dela zerran larria. Baina, kontua kontu, Imanol? Kon lehen lau komentatzen genuna, ez? Ba, bost kontuz hartizkigute. Baioa diken deu eta... Lastima, lastima, gertu izan dugulako, gure bigarrena ere gertu izan dugulako, ez? Hoi da, azkenen talde ahondi horiek dauketen nahi da, ez? Pede txiki bat ekin urreatetzen dutela. Hori da, bai, eta ikusten da hor, azkenen lauzen bakia, Allen, Jodi, Maimi, Allen izan da, barruraino sartu dena, eta gainera ostiko errezautzi dena, karri hori. Bitartean, Fernando López itxatu da, dikela izkila ere bai. Barrura, ez? Bai. Bi puntu goia beraz, amaitu eta mazazpikoarekin joango gara. Bai, ez da, amaitu galen zatia, atxeen aldira. Amaitu eta mazazpi, eta asortzatuko. Ez dela zer larria. Eta bueno, horrela xe amaitzen da, lehen zatia eta
Bueno, eso, usted da posible, ¿eh? Tal de correr la jarretuta, ni usted horretik, aurretik jartzeko aukera izango dugula. Lehenengo zati polit bat indeuta. Bai, jauna. Importante nada da, eskaretzen. Ja, hori xera, ja, bigarren gara horrela jarretzen dugu. Nemetxe izango dituzue, 10 minutu barru. Alandra, carísimo, hombre! Luego tiene la tele. ¡Vamos, Alandra, ánimo! Abizkorri garo zaigu, atxien aldia iaia lehen zatia bezain beste. Partida ederra ikusten ari gara, Anpordizia aurretik izan dugu. Lehen zati osoan zer, baina lastima azkeneko minutuan hor. Entxegu lortu du Alenek, Jodi Maimi Alenek. Eta aurretik jarri zaizkigu 13 eta 17 markagailuan. Eta ja, bigarren zatian zer ikusten dugu. Ez nik uste martxa berdinean jarraituta, bueno, aukerak izango ditugula, ez, Imanol? Oida, azkenen importantena, lehenengo zatien bezala jolastea. Oain, empanauta zelma edatzen bintzat. Hori da. Hoi izate la txarra, hau. Hori izan zaigu, ez? Horrekatik handa, hau lakotaten kontra hori da txarra, azkenen. Zagoei mantentzen dute nivela. Ba, bota dute ostikoa, hasi da partida. Eta, entxegua. Eta entxegua. Antuago esan zen ezakien, ez da ditorra gara egin izan zuen. Kontu batzerako hemen. Abate maldurren da, ez dakit zen. Ai, ama. Ai, ama. Asirak ostikoarekin. Entxegua sartu digute. Eta hau, 13 eta 22, ja beste tarte bada, eh? Manol, eta 24 joteko aukerarekin, noski? Lastima, lastima. Bai, min hartuta da hor. Du arrez? Valentin, no? Bai. Bueno, ostigo batako du Karriok. Ez da sartu hori, bueno... Bintzat. Bintzat hori, eh? Gaitzordi, 13 eta 22 geratuko zaigu, baina lastima, eh? Gogoz, gogoz, ginen bigarren zatirako eta lehen da biziko jokaldian, kolpe galantan Portizia jaso duena. 13 eta 22 markagailuan. Ale, Manuel, ale! Lastima, lastima. Valentinek aterako du baloia. Ostikoa zerura. Hora zerri gabe, eta orain bai. Hau, beti, etortzen beti animatzen da jendea, bai hori egin partida ikustera. Bai, azkenen bertantxe da, iru ordu dira autoan. Badute taldea, eta orain pozik izango ditugu, eh? Asiratik ari dira animatzen, baina orain, nuzte ordiziarrak pixat. Armaiak maiak etxi dutela. Oraindik sustoa zerrekuperatzen ari direla. Jo, jo. Hase golpea jaso denik erkortak alare baloi askatzeko aukera izan du. Eta zer de montre, goazera horrera. Entxegu batekin, bi puntura gartzen gara, Imanol. Garbi dagoena, beste akatzik ezin dela egin. Venga,
Partido luzea, o sea que orain dana kats batekatik an. Bigarren zati osoa dugu aurretik. Golpe gure alde ostikatzati baloia. Orain ezin dezu horrek ostikatu atzeka talonatu behar duzu. Raketan. Itzatu. Golpe da guretzako. Bueno. Orain bai, Tusbilla joango gara. Valentine botako du ostikoa. Zatizako da, zigor golpea. Fernando igual txartela etako die airetan. Saltatu indu biak eta airetan pakatu indio. Bueno, adiru de abixoan geratuko dela, ez? Bai. Ai, ama. Ama, iru eta goita bi. Eusti batera gogu karriok. Venga, Buti, venga, ¡ale, al equipo, ale! ¡Atzera! Mateo Vincent pincho usted Arturo Aloya. Ostikoa. Va, va, va. Puntos Horri seguindo Jimeno, Guti recibió dio. Eta paia jokoa geratu zuen dagoeneko. Ay, ama. Despistatzenik hau egin nahi, Manol. Bastante más claro que este. Susto hitxe dizkibu den espaldientan. Ea, horri zerrak tentxioa berreskuratzen dute momentu bat eta entxe gua sartu dezakegun, horrekin partiduan sartu eta ziur errezago izango delako baita, ez guztia, ez? Hori, azken pixka eta aplatanatu. Bai, bai. Jako, pixka bat dugu. Baina, bueno. A ber. Bueno, melea izango da. Hanporriziaren txat. Hori, dina bele hori. Venga, male, venga, bote! Beharretzen leku hartzen bit aldeak. Eskano prez baloia sartzeko. Baloa. Ongi atera dute, Leskano bera, Gostigo aurrera. Presi gara bat, zara baloi hori belentzat izango gara zori gabe. Gostigo honek. Eta kanpora. Una ilasa katera gautuxa. Eta, esan duzuna, platanatuta, baina joku ere jeisten ari da, ez? Bai, hasieran ikusten zen joku biziago ez dela, eta oin, ba, pixka... Eskoz estatiko go, ez? Bai, suabe, gobintze dut. Una ilasa... Ondo, kuxe gero aldu harri zentzat. Valentin, aurrera, lurrera argentinarra. Ondo, atela dute baloia bizkor hortik. Asierra aurrera egin nahian, hor bizierra ere lurrera, Jeronimo laguntzara, baloia galdu dugu, baina gurea da, ezta? Zigorro golpea, intzikiatik, intzikiatik. Intzikiatik? Bai.
Osea, albitroa pitatu zerbait eta berai protestatzen hasi ordun ba zigorrupea beraien aurka. Eta bai, makiletara joango gara, pixkanaga goazen gerturatzen, ez? Ez da erabaki txarra. Hori da, azkenen... Bueno, iru puntu dira. Bentze puntu baten lortzeko. Bintze lehenu objektiua bintzet, puntu bat bintzet. Defentsako bonus hori eskuratzen, hori da. Eta bero, ja, defentsako bonus hori okezula, ja bintzet, ba, lau puntu bila jotea. Ba, bai, iru puntu egin, 16-22, defentsako bonusa bintzet, ordizaren izango zen. Kostikoa, barrura, iru puntu, amasi dira hogeita bi. Sei puntu. Txegu batekin aurretik gau, eh? Gara? Bai, bai. Aldaketa bikoitza egingo du Anpo Ordiziak. Gugaitzara guren eta Xabier Lerma sartuko dira. Maia hona batean ari diren bilo galdolari, beraz. Andara Alberdi eta Asierra Eulate. Eta hori talde frustatzeko bali gehiago nebintzat ez. Behar dugu zerbait, esnatu behar dugu aldea, bera zerbait behar dugu. Hei da. Baina, kantor eta Asierra entzat. Itzen di, egiten dizete da. Arma diari. Arazori gabe, ondo izan darra. Ogi mugitu da, lurrela joan da. Gure da hori gendik. Mailasa hor lurrela joan dena. Eskarra batzera. Eta guatzen. Valentin, ostiko ona. Bele, gara, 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 bai. Zerura. Cruz. Ondo, ahi, esegin dio, Valentin baloiak. Bel, bera, garrapatu du. Hile galdan behera, kontuz hauekin. Gabi di aurrera egin nahian, lurrera, bosten bakia. Ez, etzen... Paila zen. Kontuz horra lehenek galdan behera. Hanaik azin batak etxa, kontuz, barruen. Barruen, ez dut dugu, dela lastra. Talen nahi patzen genuena, puntuak egiten duzu gerturatzen zara. Gozen, baina segituan horrelako bat egiten duzu eta... Hogeita zazpi, 16 eta hogeita zazpi. Kesos, armaia goiuka. Lastima. Arre gostikoa. Bonus ere galdu du. Horain gozitzat. Ba ez. Ba bi jarraian kale gilditu eta biak Zeko legutu da, gira, bestea horitatzen zantzuka, pixka urrin dago. Eta aldaketa prez du, Kesosek. Albertuko, Alberto Blanco sartuko da bere klasiko bat, ez? Hone lan emoi, hone lan emoetan. Bai, desan dago klasiko da, gira, urtezko harapatzena, eta atera dena hori da, irua, ez? Kalkon ez dut nola zautzen, ba iru hilagarri gaztea dela, ez? Lurrera hor, baina lidekoak, baloia bera gina da, ostikoa. Bale, dide garrapatu nahi du, ara zara, ondo.
Roger entzat. Ia egin dio aloia, gure oraindik, ez du abanik adirazio repaiak, Josefski. Eta aloia horrezkura du, oi, aieko agendirik zegoen. Melea. Horatu, gaitz sartu du lagun Melean, eta beraik blanko sartu dute oraintxe. Refreskoko jokalari bana, horrek aldean. Asi, gaitza gaitz aldea, Gile txaldu dugu aloia. Baute, habilidad berezia talda bek, beti luz egiten zaizkio partidak hauen kontra, eh? Naiz da ondo hasi, ez, emozionatzen gara. Baina hasiera esan duzu gainera, hauek exigitzen duten hau. Partida guztian mantendu behar duzula maila. Azken nivel handiko taldea. Eta on sartza di joana da super Iton. Super Rubik idatorre behatzia. Hurriken zen jolasten duna o jolasten egun da nahoen arte. Goi maiatik datorren jokalari bat, ez? Alare bitxia, ez? Maia horretan da bilo jendea horrelako liga bat, ez? Arraro, ahi esan bai. Kontuz hor, beste. Beste txegu bat. Ogoitan hori da jantzai zidu. Eta hau, esaten duzuna, hogeita bat hau. Iton. Hau ibilida. Eta hori da, punta-puntako etxean ezagutzen ez duenaren zat, hori punta-puntako liga bat da, ez? Liga ikonena, biztoso nabintzat. Zer, liga horrena bezala uste turkak hartzen dutela, baina gero... Frantzikoa, berez. Diru gehien nabintzat horretu da. Hori da. Baina gero... Nueva Zelanda, zein da Ozeaniako liga bezala. Hori da. Super Rugby. Ba, onda behatzi bezala igual suplente izango zen, hirugarren suplentea, baina joan. Bai, lehenengo talde batean, ez? Bai, gara garria, barantxe aterako da, Iton, 23 zenbakiak batera, Griffiths. Eta hau, bai, beste ere ez da errena izango. Bi puntu gehiago. Behali azken da, bizi duztiko amai ezera egon da, toko gari. Hogeita balau, abasik eta hogeita balau. Eta hau ja, alde biten egitzen du, Manol, ez? Da, azkenen hasieran komentatzen egun, hau talde hauen kontra pixka bagatzen badaz intensidadea, bero... Ordain duiten dezu. Ordain duiten dezu. Ba, lastima. Partida bikaina. Ikusten gari ginelako, lehen zatia. Aurretik izan ditu Ordiziarrak. Azkeneko jokaldean jarri dira aurretik. Huzelarrak eta bigarren zatia beraiena izaten ari da. Zalantza izpirik gabe, 16:34. Ea, aukera izan dugun entxaioren basartzeko. Bote eta kanpora joan da aloia. Que no ha hecho nada, hombre. Que no ha hecho nada, Iton, hortxe, Hurricane, setik etorritako jokalaria, bere lehendabiziko boloia ateratzen. Ba,
Ronge aurrera egin aian, lurrera ego Afrikarra. Ikerrek mandu baloi hori ez nahi bezala ordea. Ez eta gurea den. Bizkorrak eta duen leskanok. Elektrika gugu dira, txipiz dautxa bat. Zara, ura itxaran gero betzat. Zara, gero gero egin aian. Eta gitsi nahi zuten lekura. Amasei eta goita amalau. Eta bigarren zatiaren erdire egizten ari gara, bitartan egizten dugu. Aldak eta gehiago egingo ditu lakesosek, ordizian orain goz ez da mugimendu gehiago izan. Amaz azpizen maki aterako da. Eta hau betera noa dugu. Gutierrez. Hau betxeren Gutierrez Muller, hau nola zeren bian nahi. Bai, Muller Gutierrez, eta hain hemen amairu bezala jolazten nahi dara. Bestea, Labilan jolazten nahi da. Venga, lurrea! Labilan jolazten nahi da, bai. Lurrea! Ja, beste ere badez, ja, aurrera junta, da, pixkate, nivel ontako, azkene... Ia ez da hito, oitan mapiko, bastante... Nena guntzen nivela ondiko jokalari izan. Horrak enbertan jolaz mitzu baina, magoz bezala. Hortxe, Gutierrez, jamaz azpiarekin. Eta zela jauzti nuena. Ez mozun moi egirten balon. Ez blanko... Blanko, beste blanko, hori da. Malau, marka joan tartea unditxoa dagoeneko bi taldeen artean bigarren zatiaren erdia geratzen zaigunean bata zen, hori da, Francisco Blanco eta anaiak dira horiek ere bai, dira ze, anai ez hau lehena, honek lehena jolazten zuen Cisneros zen eta aurten torri da rakia ale. Gau lurrian, ez da gizena. Badoa, Julen min hartu dagoelako, Zorbalda. Bixo gara behar du, Ba, bai. Zorbalda, Mateu. Zorbai, bai. Ba, irudi Zorbalda dela. Dia gara behar da. Kalia horre gain aian, lurrera. Itonek, Griffitzentzat, Blanco, Allen. Ara zari gabe baloian mugitzen oso errez, oso errez. Eta ito, begira, ito dugu beratzea. Ez, beratzea lan garritzen den kurrik aintzetik, goi maia diketorretako jokalari horrek. Egin duen txegua. Eta Julen ez ere egin du. Bai, ba hori xe, ba markagailu txarra, Julenek minartu. Partida polita izan zitekena. Ez dugu batu. Ibai, iuntzen ari zaigu, Amasei eta hogeita emeretzi, hau ya, beste kontua da. Gaina ya partea ikusten da puskatuta da. Ba, erabat. Eta aldaketa goikoitza, Jaun Perez eta Asier Korta. Zela irateratzeko prest.
mindu, eh. Julen edo rostiko gota du. Bitartean rostikoa prestatzen. Ez da karrio. Ez Griffithek berak botako rostikoa. Julenek zelaian botata jarraitzen du aldaketa bikoitza Jaun Perez eta Xier Korta. Da pentsatzen dut. Fernando. Pentsatzen Fernando eta Guala. Fernando aterako da eta Iker agian. Julen eta Guaxer norez. Du hori da gero. Iker pasatuko a pentsatze. Bo, azen dikala da duen gaur osoke. Balain bai, mexen boiek utzi du zelaia. Eta kabila eta guzti, eh? Ez da bizi Jo marantean ere bai. Joño, ba, horrein ez gehiagin izan zuen lesio bat, ez? Bai, azkenen nion da ia urte bete lesionatuta. Hori da, operatu bai, operatu ez. Baina ez du eman eixo arbalda izango aniz, bestela oinez ateako zan. Orduan ba ez dakit. Arroain zerri heltzen dio. Pazos ekutxiko du zelaia, hogeia besartu da, Raken lehen horretan, pescador, apaila eta zen da. Zen da? Zortzia. Bai, arrazoi duzu hori, sorbalda izango balitz. Testia bat. Testia bat, sorbalda izan balitz, zutik batera balitzatik ez. Eukala, arrugia nahi, ezurra maten duerla kiro bat egiten, saiez bat puskatu dituik egin egin. Azen golpe... Azen golpeak ez, jasotzen dituz zuen, ez, zelaien zaudeten egin. Azen golpe txar bat, espero ez dezuna, o... Azen tensioen zaudenen, egin tintxe bat galtzen dezu momentu hortan. Ba, ez uste horrapatzen ez dut horrelako golpe dut. Horregatik lan. Ba, badiru izaiez bat dela, azten luzerako. Albert Arre aurrera egin nahian, gogoratu ditartan Jon Barandiaran ere sartu dela. Ambulantzian.
Gurtzaka benerako prest, ordulari abidarken aurrera darrai. Egoita zortzigarrenea itxi bargara. Gando Valentino, gino ditu dute, bai, jauna. Eta zelde da, zara, buzti dutena. Inakit iladena. Inakit iladena. Eitxe gua. Inakit iladena eskuti. Bueno, bueno. Eitxe gua, eitxe izan da, bigarrena. Bigarrena, hori guzti, ez? Eztiko xente, eh? Da, bida, bigarrena, bai. Eguzti bigarrena, eitxe gua dela. Hogeita bat, berrogeita bat. Uf, uf. Alde hundi hondik, eh? Hundi, ya, bai. Bai. Gaur, a ver, objetiva izango zen hain laugarren zaio gira. Lau entxegu, ez, bai, horretarako pinta egin gira, eh? Horretak iru eta horretak, bai. Bai, eta zazpi puntuko tartea ere urrun dugu baita ere, ez? Ezken, da, bat bestiakin. Kasu horretak. Hori, hori, hori. Horretak entxegu alortu ezkero, ziur eski, zazpi puntura jarriko gara, ez? Hori, ja. Bueno, ez bai, ez dugute beraien, ez? Beraien, ez dugute. Baina, bueno. Oita iru eta goterro eta, bueno, markai atxukundu da, pizka da, bini pein. Baina, demora gutxi gara zen, baina, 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 lurrera. Ondo hor. Ondo, indartxu. Ordi zerrako adiru idosatu dinela. Berando antxia gabean. Lugan ezkurua, beratzen agonda. Iker karta aloia beste gari zena. Ieskano, zuiak ipilea garantzak. Agarri ziarra den lurrera. Ieskano, ondo, unai entzak, guazo. Unai berriz. Urta gara garantzi ustean. Ieskano, gano, aldaketa bat, Abiron sartuko da. Bueno, jokalari berria, ez da minuto asko zaten ari, ez? Baina, zen... Zaila da baita, ez? Enterena horiak ez dituzte enterena ezagutzen. Gero, aurten gaur nirinio bastante potentua da, horien da, ez da horri zan, ez dituen jartzen. Baina, pizkanetan. Zungo da, eta, eskutatzea, edo, entzundako batik maila honeko jokalaria da, ez? Jokalari gorra. Jokalari oso gorra, baina aspaldian igual jolastu gabekoa, orduan ba, bueno. Artu barra da, martxa baita, ez? Bizkanaka, bizkanaka, ba. Azken jokalari gero hemen ez dia falta, nahi biz. Bai, bai, eta zut espizatzen mazara, besta bat dago forma momentu hortan, ez? Horrekatik an. Bueno, hori arazo horna da, eh? Oin arte, txai, oin arte, oin arte, oin arte kontrakoa izan da, horregatik esaten dizut. Bueno, aldaketa bikoitza dugu gure horrakek, 19 eta 20 ari dugu dituzte. Valentin Gamazo eta Demandient, Demandit. Belerako pres bitaldeak, 8 minutu partida baitzeko. Eta iru eta berro eta bat gogoratu.
eta 8 minutu partida maitzeko aldaketa bikoitza baita ere Anporriziak Lander Mujika 21arekin eta Unai Aragon 18arekin betxatzen du Unai Lasa eta Valentin Entrako dira bai, ezta? O Kurtos bali badu da ateratzen da Zurua, Lander Mujika barrura eta Unai Aragon eta bai, Unai Lasa entrako da. Pisu bastante atado de beste alde nago atatzen bai. Eta hori notatuko dute orduan bai. Bai, egia esan txikiatzen dizola, Hortxe, Eskano, Eltxegua, Argentinarrak. Hirugarrena. Buf. Eskartia hor. Hogeita zortzi eta berrogeita bat. Horriziko balurrean, no? Ez dakizen da. Atxetua, Valentin, zelaz? Ba, ostikoa, eta diru leskano bera, ez, Landerrek, Landerrek botako du. Bueno, bi puntu gehiago, lirateke. Uita, mar, maika puntu. Bos minutu. Valentin, nire ditu dio. Ondo ya, Bruno! Oin bi, Julianen ordez kapitain beha dago orduan. Horregatik egin zengoa. Bueno, garbi da gona da bigarren zati honetan bos bat, minutu luzatuko dituela. Beraz, uff, amarr bat izango ditu, pentsatzen dut aurretik, baina... Suha gauza raroa gertatu beharko lirateke ez. Zerbait ateratzeko lendik. Lander, ditutu, hogeita barrena, hogeita bat. Bueno, amaika, entxegu batekin, bi bonusak eskudatuko den dituzte, oraintxe, bera putu bila osartzen ez badute. A ber, a ber. Txangatu txarri izan dugu. Ez, entxegu, laguarren arekin, defentsa eta arasoko bonusak eskudatuko den dituzte. Griffithek aterako du. Griffiths. Zerriba baloia. Ondor. Horizorra gurrera. Azkenean ez jolasten uzten. Bai, hori da jokoa geratzeko.
Ba, Pescador kalera, partida amaierara arte, bat gutxiagorekin izango da, Xesos. Bueno, bueno, lautza baina da, ez? A ver, a ver. Mutxin zaitxu alik, zi, ez dut erken izan. Ez, jau da, oraintxe, oraintxe, eh? Ez egin izeku da, eh? Iba, ara, gonde baloia, tuz horretan. Maika puntu baldea, hori kondo gasegu gelu balen hori. Eren du horrela egin nahian, lurrera joan da, lai! Bueno, gurea da, ez dugu galdu. Pela gintzeko abante, japitatu. Zigarrenean barren aguaz dagoeneko. Atera dute ordea, Kuzularrek, atzera baloia, baloia berriz, zenea baloia arreskulatzen dugun hor. Ara uzko denbola bete da, berrogei garrenean gaude. Jaun lurrean, Itone gostikoa. Kronje balei bidea, jokanpora joan da. Bizkorratera du hor, Asierretzat. Zain dutzi hor, bi aurrean zituen, ez da egitera baina beren izan den. Igual, hori izan ditzeke tuxia junda. Bueno, hain bintzat, bizkorre kolokatuko baina, golpeatak beharko dutena. Batea marren agoz dagoeneko. Venga, segui, segui.
irugarrenean gaude, hogeita barreka berrogeita bat. Ai, ama. Garrena igaro dugu dagoeneko. Ya está soberatu goia. Ez da soberatu, bos minutu ya asko da, minutu perko batean gozatzeko. Eta garrena egiztea dugu gara, eraz. Zingo jokaldi gara izan da pentsatzen. Belerago leku hartzen bi taldeak. Keso zena izango da, Itonek sartuko du baloia. Eta orain zer? Tuz mila, ez? Ez da, bai, hau, bai, ostiko bat egin ez bat zini ora, ez? Zenein tuxe, gara, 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 garbi duzu, tuxera bota eta jarraituko duela. Denbora buk, ez da, denbora bukatuta edo, noain tuxe, tuxe abiatze bat dauk ezo. Ba, tuxera baloia, eskine gala aukeratu dute. Kabetrak eginez. Horrez. Venga, Bizi, venga, venga! Venga, Bizi! Horrez, Bizi! Horrez, Bizi! Garrantzitsua litzateke, bi puntu balio du. Ai! Ies egin dio aloia gor. Aban, egin txatuztua dirazi.
eta bukatzen hau. Eta bukatuko. Horrega, bai, galdu dugu. Eta zabaitu da, ba, Manol, maia hona eman du taldeak. Garbi dago aurrean ze talde genuen. Baina lehen zatia joan duen bezala joan da, nire uste, hau zanpore gaziarekin geratzen garela, ez? Bai, azaren pene izan da, lehen zatia joan duen bezala, joan duen bezala, gero hor, lehen zatik ez biharren zatik nahi asiera, no, zera, denpanen dut batea beha, eta azken talde hauen kontra hola, konbenetuma bat nimo gezik, horrein dut egin ez. Ergi, bai, aurreko partida zer moduz joaten zaigun, horretan ja, zelaian izango zaitugu, Imanol. Espero, edaz, espero. Hemen falta motako zaitugu, zelaian eskertuko zaitugu. Espero, dan izatea. Animo, eta ea julenena, ba, ez den ezer larria, ez? Hori da, ez, azkenen, a ber, voltatzen den, hor, aldan bizkorren, da... Hori da, ba, mi esker, Imanol. Zuei. Eta mi esker, zuei ere ikusentzuleok igande bat gehiago zurekin izateagatik. Eta bak, izue, ba, aurreko txiko partidan, hemen txizango gaitu zuela, berriz ere, mi esker, eta ondo izan.